Ongi etorri Ibaizabal unibertsora, berrikuntza eta teknologia hezkuntza eraldatzeko elkartzen diren lekura. Microsoften irakurgailu murgiltzailea aurkezten dizugu. Orain, Edelbidez Digital Plus eta Tatum plataformetan integratuta dago. Zer da irakurgailu murgiltzailea? Tresna iraultzailea da, ikasle guztien irakurmena eta idazmena hobetzeko diseinatua, haien adina edo gaitasuna edozein izanik ere. Tresna boteretsu honek ikasle guztien ikaskuntza errazten du eta irakurmena hobetzen du. Testuaren aurkezpena egokitu ahal izango duzu. Dislexiarako laguntza espezifikoa eskaini ahal izango duzu. Hizkuntzaren ulermena, ahoskera eta ikaskuntza hobetzeko tresnak erabili ahal izango dituzu. Irakurgailu murgiltzailea aktibatzea oso erraza da. Aukeratu zure liburutegiko liburu bat. Ikasteko egoera baten barruan, egin klik goiko aldean dagoen irakurgailu murgiltzailearen ikonoan. Euren kabuz edo irakasle baten laguntzarekin, ikasleek irakurketa esperientzia pertsonaliza dezakete. Goiko aldeko lehenengo ikonoan klik eginda, testua bistaratzeko modua egokitu daiteke. Neurria, lerroartea, letra tipoa eta atzealdeko kolorea aldatu daitezke testu bakoitza haien gustuetara egokitzeko. Bigarren ikonoan klik eginez gero, gramatika aukerek hitz bakoitzaren silabak bereizteko modua ematen dute. Irakurmena eta idazmena sendotzeko balio du horrek, baita hezkuntza irisgarri eta eraginkorragoa lortzeko tresnak arakatzeko ere. Hirugarren ikonoan klik eginez gero, irakurketarako beste aukera batzuk dituzu. Hala nola testua, pantailan lerroz lerro nabarmentzea, arreta jartzea errazagoa izan dadin. Irakurgailu murgiltzailea zure bidelaguna da hezkuntza irisgarriagoa eta eraginkorragoa lortzeko bidean. Batu zaitez Ibaizabalera. Elkarrekin hezkuntza eraldatuko dugu.